Dirudi baina ez, Frantziako albistegietan eguneko berria da. Alstoni enkargatu zaizkion azken trenak handiegiak dira Frantziako geltoki askotan sartzeko. Eskualdetako trenentzako egin diren 2000 bagoi zabalegiak dira eta Frantzia hegoaldeko geltokietan daude arazoa handienak. Zaharra den trenbide sarean proba egin dugunean ikusi dugu tren horiek nasarekin jotzeko arriskua dutela. Trenen enkarguan akatsik ez dela egon eta geltokiak berriztatzen berandutu direla diote trenbide arduradunek. Gertatutakoari garrantziak kendu nahian. Ergelak dira, tentelak. Erabiltzaileak albistea sinetsi ezinik daude. Nasak egokitzeko 50 milioitik gorako obrak egin beharko dira. Asaldatutako erabiltzaileari badaezpada ziurtatu dioteia da ez duela obrengatik prezio igoerarik nabarituko tren txartelan. Baina zergapekoei inork ez die ziurtatzen eskualdearen bitartez txapuzagatik ordaindu beharko ez dutenik. Ségolène Royal garraio ministroak berriz, egoera aztertu gabe, bulegoetan itxita dauden nagusiei bota die errua, eta erantzuleak aurkitzeko ikerketa hitzeman du.